Arratsaldeon, Oibarko udal pilotalekutik, gaurkoan berriz ere bigarren urtez jarraien beste jaialdi bat jaietan murgilduta, Udara CaixaBank jaialdiri dagokion beste norgehiagoka polit batekin. Eta aipatzeko lehenik eta behin, dakizuen bezala, Latasan izan zen norgehiagokan, Andreak zaintiratu bat izan zuen, eta gaur bere ordezko lanetan Maite aiko da. Orduan, Maite eta Anen arteko bikotea berria izango da, eta Arerio gaurkoan Natale eta Oiana Orbegozo. Pilota lekuri dagokionez esan, polideportibo kiroldegi itxureko frontoie dela, lurre bizitxegoa izaten da, erasorako pilotalekuk izaten die, defenditzeko pilotaleku zaiek, eta horreire erantzi hartzaio pilota beltzakin jokatuko duela gaurkoan ez, azkenen hobeki ikuste aldea, gaurkoan alaxe indautue, eta ikusiko du lau pilotarik zer moduz moldatzen dien gaurkoan. Sailkapenari reparatzen badiu, bintzat, bibikotentzat puntu garrantzitsu elitzeke ez, Andreak eta Anek hirugarren norgehiagoka du eta aurreko bik galduta etorri dionea, eta Oianari eta Nataleri gauze bera ez, hirugarren norgehiagoka du eta aurreko bitane galtzai atera di. Orduan, puntue ia derrigorrezkoa due bibikotek, kontun hartuta, CaixaBank txapelketan lehen bi sailkatuk bakarrik jokatzen duela final haundi hori ez, berezitasun hori badauke. Lanak oso ongin behar die liga fasen final hori erdietxi nahi balin bada, tanto aberaxak ere eragine dauke, eta zer esanik ez puntuk ez, eta lau pilotarik ja epaiek deituta, eta guantxe manen dio hasiera norgehiagokai. Pilotaleku barrune beroa dao, sargori dao, hemen geldike honen naharitzen da, orduan jokatzeko garaien pilotarik gaurkoan antzemango due berotasun hori. Hortxe lau pilotarik pres, handun bezala Gorriz Ane Mendiburu eta Maite Ruiz de Larra Mendimujika, eta Urdinez Natale Aramuru eta Oiana Orbegozo. Sakea Gorri. Kustekoa izango da, Ane eta Maiten bikoten nola moldatzen dien, ez? Azkenen bikote berri elkarrekin jokatu gabek. Egie da etxeko memorialen taldekatze berdinen ibili ziela, baino kasu hortan Ane lauterdin ibiltzen zen, eta Maitek Amaia Arrastiakin eikentzun bikote, orduan taldekide bai, baina binaka elkarrekin arituk ez. Egie da aldi beren ilusioa ingo diola seguro, bi pilotari haundi elkarrekin, bi atzelari izaki, Maite berez atzelari izan da gutxitan ez, aukera Anekin berakin jokatzeko. Sake ona, korpixkoak gelditu inda, Oianak jaso, Maitek zagalea luze, baina horre eskun ez da behar bezala sartu eta zagalea alde indio. Kontu zibili beharko du, pilotaleku azkarra da, bote arraro xamarrak eta pilota gainea oso azkar etortzen da, eta horre mugimendu azkarrak inbeharra daude, defentsa lanen bereziki, eta erasorako saiatu ez, luzeio eta tankata mineiten. Anek jaso, ezker paretan sartuz, Natalek eraman. Maitek erdira, Oianak eskatuta ongi bat.
mandadoa. Hanek jaso, ezker pareta gaixo jota. Maite keinu, ongiane, pilota kada bikaine da. Ingurun sartuko dena eta oso tantona, ez? Horre oso ongi pilota kada ona izan da, ez? Horre aurrena keinuin da, pixkoate lau pilotarik bere tokitik atera eta zeude, baina hanek ongi ikusi do keinu hori eta bikaina izan da horre ezker paretan sartu duen pilota. Ikusten dare hor aurrene balitekela pixkoat pilotarire irristikia alde batea bitzen badiek kostaiten dela beste aldeare joatea, pixkoat irristakorra da olako lurre. Eta horreke baldintzatzen du, ez? Azkenen hankak beti esaten du, baina oso garrantzitsue da ongi tinkatzea lurre. Beste pilotaka da bikain bat, Oianak ongi atera. Maitekatzea, ezker pareta bilatuz, baina ongi geldituko zaio Oianai. Hane. Aitekenu. Hanei erorintzai pilota, Natalek euko daukera, txokora. Eta horrez, igual sanduna ez, hor baliteke elkarru lertze hortan ez, euskoa gehiago kostatzea, azkenen bikote berri eduzunen ba, ezakizu oso ongi ez, bakoitzen nola ibiltzen den, oraino bikoten noraino sartzen den bat, bestek eskatu eta utzi behar hori, ba, bueno, eskatu uztartzea kosta egiten da hasieran, eta goengoan ba, boixe bik uste zuen biota hori eraman entzuela. Hanek jaso. Ongiane. Oianak gerri-gerrin jota. Eta Maiteko hor nik uste zabalean aizula bolea ez da konformatu txokora botatzen. Hor nik uste berandu xamarra iritsi dela eta iritsi denen zabalea jokatu nahizula eta hor ez du eskun behar bezala sartu. Urdinek aurretik 5 eta 2. Natalek ohikoa dauken jokaldei naizunez, ezker zehar hori gustatzen zaio, ateratzen zaio honen ba, ziztu bizin ateratzen da hor zabalaldea, baina goingoan ba, ez da behar bezala eskun sartu ez, eta hasiera honetan ba, bueno, euskal pilota lekura egokitzela pilotarik, eskun igual pilota behar bezala sartu gabe esan du ez, pilotake ez dira ohikoak, ohituta gaude ba, bueno, beste pilotakin ibiltzen, baina, bueno, gaurkoan egia da ba, pilota beltzakin egokitu dela jokatzea. Ongiane, Oianak jaso, Maiteire sartu intzaio, ongi etxian kata, Maitek eraman, Natalek eukizake aukera, ongi etxi, Maitek jaso, Oianai sartu ingo zaio eta gainet horri zaio, Maitek eukizake aukera, zaletik zalea, boleaz ongi Natale, Maitek iriki, Oianak eskatu, bikain etxi. Aranek eraman, Maitek bildu, Oianak eskatu eta luze, Hanek eukizake aukera, ongi gerri-gerrin jota, Oianak jaso, Maitek pilotaka da ona, ongi Oiana. Keinuta Hanek ongi arrotu, ongi Oianare, ezker paretan bikain sartuz, ezker ezane. Hor ozta bolea eta hor erdi utxenez, azkenen
suerte ezindako tantoa izan da ez, hor Natalek bueno, bolea sartu da, baino ez da eskun behar bezala sartu, ozta joan da txapagora, eta bueno, Maite hor zeon, baino oso pilota zaie zen hori altxatzeko, 6 eta 4 urdinek aurretik. Aneko ainongi ezkerparetan sartuz, Oianak atera. Maitek arro-arro, 5 kuadro ingurutik Oianak ongi, luzatu. Oantxeanek lortu deskun sartu eta geixo luzatzea. Ongi eskatu. Zabale Oianak. Maitek luze zabala pixkoa bilatuz. Ongi bildu Oianak. Anek arro-arro. Oantxe ezkerpareta geixiokin, bikain Oiana. Maite boleaz. Natalek jaso. Bolea zabalea luze. Natalek jaso. Anek ezkertzearra. Natalei hor gaina etorri zaio ez. Badauke pilotaleku horrek ez, azkenen bueno, esan duna hankata bereziki jokatzen bada, reakzionatzeko aukera gutxi ematen du pilotaleku edela ez. Oso abiadura hundin etortzen da pilota, erasoko pilotaleku da, dudik gabe. Eta guain ikusi da ez, hanek ezkertzearroi indarra eman dio, eta Natalek hankata jokatuz tantona lortu. Ongi baztertutako pilota Oianen eskutik, Natalek eukizake aukera, zabaldu do baino eskubiko arrastotik. Zabale aldein dio ez, baditu bi ezkertzea horrekin galduta, bat txapazpira joan zaio eta beste hagoengoan eskubiko arrasto horretatik kanpora, eta bueno, lehen berdinketa seinako hau. Erdi-erdiko sakea, Oianak bikain erantzun. Hanei pixka baztertu intzaio baina eskubiz sartzeko aukera izan do. Oianak eraman, Maite bolea. Bipareta Oiana hor da. Eraman eta erdi dejada moduko bat, zabaletik zabalea Maitek eta oso tantona. Hor Oiana iritsi, nik uste azkarre iritsi dela ez, pixkoat lasaixi hori iritsiko zen, da hori pixkoa pasatata dena iritsi da, eta hola iritsi denen hor erdi nutzi dio Maiteri eta Maite bikai luze. Maitek erdi-erdiko sakea, Oianak eraman, Maite sotamanoz baino gaine etorri zaio pilota, ongi baztertuan eri asko sartuko zaion, nahikoa eraman da. Boleaz, Natale erdi-erdin, Maite moztu, Oianak ongi, ezkerpareta bilatuz, hane ez, horrez eskut sartu ez. Raroa da, gutxitan ikusten duan horre, ezkerrakin ezin gozatuz, oso ezker segurua daukelako, baina egia da zira hontan tiela oso gustorik uste lau pilotarik ez, gozakait xamar dabiltze, sentsazioak hartu ezinik. Giro eharra, hementxe Oibarko udal pilotaleku hontan.
Maite gaine etorri zaio. Ongi Natale bixi-bixi eta ezker paretan bikain sartuz pilota hori ez. Oso tantona Natalen eskutik. Bizi jotzek hemen asko balio do ez. Hortaz ohartzen denak eta hankata jokatuz eta gerri golpe horrekin jokatzen duna asko ukiko doira hazi gaurkoan. Maite polea zeraman. Natalek atzea, baina ez toskun behar bezala sartu. Anek arro-arro. Luze Goianak, hau bai, Anek sartu da hor geixi ezker paretan, Oiana hietxean kata, Maitek bai, asko mandio, bikain Oiana hor Nataleri pilota hori eskatuta atzeratuz, Anen pilotaka da oso da, Oianak bikain atera, Maite boleaka dauna, Natalek eraman, Maite ezker gantxoz, eta hor bai, hankak ezin jarriz ez, nik ustea iristen diela, baina azkeneko pausu hortan deskoordinatuta opiskoat iristen diela ez. Nik ustela baindu, de bai hor aurrekalde hortan eta ustez hor dauden pilota hoitara iristeko aukerakin hortxe utxeiten nahi die ez pilotarik. 8 markagailu. Maite keinu, Anek ezker paretan sartu, Maite ezker gantxoz zabaldu, oso pilotaka da ona Natalena, Maitek eraman, Maiukizak eukatzeko, zahaletik zahalea, Maitek hierri eta sotamanoz eraman, bikain moztu, Maite iritsi eta jaso, Oianak ongi eskatu, ona gerri-gerrin jota, Anek jaso, dejada, ongi ez, hor Natalek oso ongi moitu do pilota gauengo tantontan. Aurrena bitxibiliz, gero Oianak ere eskatu do pilota eskatuta mine indo, Maite defentsa lanea behartu due, eta azkenen dejada hortan etzen urruti ez, txokora iristeko, baino Natalek tantona lortu do. Maiteri etzaio hor bole hori eskun sartu, gaur hor konfiantza gutxixiokin edo, bueno, ez dakit eskun behar bezala sartu gabe pilota utxegite hoi baino gehiago inez, bole horrekin azkenen, bueno, Maiten jokaldi gustoko netariko bat da ez, eta oso ongi moldatzen da bolea horrekin gaina mina hundi egiten do aukera daukenetan. Ezker pareta askokin, Anek eraman, eta hor asko sartu da ez, hor ezker paretan Oianari dexente sartu zaio. Bueno, hortxe izte ez, elkar ezin hautsiz tanto gora bera markagailun, guain artegi da urdinek aurretik partidu guztintzear, baino markagailun aldeitea lortu gabe ez, eta gorrik bueno, hortxe atzetik 6ka, eta guaintxe bat tanto batea. Oianak jaso, Maitek pixka zabaldu, Oianak gerri-gerrin jota ietxi, Maite ezker pareta bile, eta hor berri zen Natalek ez, badauke goengoan hirugarrena gisa beren galtzen duna ezker zehar horrekin.
neurri hartu barra zaio pixka boteri, ez da erresa ez, hor erdiparen gaine hartu do pilota hori, eta neurriz gain, zaleko arrastoaren neurtzeko zaitasun geixio. 10 marka gaiun. Oain berriz eskuineko pareta hori joaz. Hanek eskatu. Luze. Ezker paretan ongi sartu, erorintzaio baino eraman. Maitek, arroi xamar. Oianak eraman, hanek eskatu, dejada txokoan, Natale ongi aiatuko da. Oengoan irikitan kata jokatu, Maitek jaso. Eta hor bikaine ez, horre Natale zuloa iten nahi da dejada horrekin, ateatzen nahi zaio txokoko dejada hori. Han eta Maiten arten bauxe, Maiteke zabalea, pixkoate kubritze aldea, bipareta horren beldurrez hankapausua ematen do. Eta hane berriz atzea botatzeko beldur horrekin ez, orduan hortxe zuloa bilatzen nahi da gaurkoa Natale. Ongiane, pilotaka da ona, ezkerparetan bikain sartuko dena, Oianak eraman bai baino zabaleko arrastoan kanpora joan zaio. Ona hanen pilotaka da. Hortxe guain lau pilotarik urtragoa egitea. Bitarten kontatuko izu hemen hoi barren jokatzen nahi dien bezalaxe, gaur arantzan 6etan beste partidu bat bazeola, Kaixabank txapelketakoa hori ere, eta hor bertan, aurrez aurre gaurkoan Marta Gomez eta Olatz Ruiz de Larramendi, Naro Agirre eta Mai Barrokalen kontra ez, hori ere txapelketako bete-beteko partidue, bibikotek oso ongi egin gaina txapelketan, oian Maik eta Naroak jokatutako partidutan puntu erdietxi due, eta Martak eta Olatzek aldiz bat irabazi du eta bestea galdu ordu. Partidu garrantzitsu izango da haientzat ere, jakitun hemen puntu baliotxu daola jokoan. Hortxe, lau pilotarik atxeen pixkat hartzen, behar da, bero dao, azkenen sargori daolare aipatu du, zerdi asko botatzen daolako partidutan. Eta, hemen pixkat rekuperatzen lau pilotarik, gainea partidu ere oso berdin du ez, 11 momentu honetan. Zabaletik zabalea bolea Maitek, Natalek eraman, eta hor erdi berren nahiko indoanek pasatako pilota hori eramaten. Oainanek eskatu. Ongi luze gerri jota, Oianari hor pixkoatanka kalde indio, baino eraman. Maitek ongi, oso pilotaka dauna, Oianak jaso. Zabalea nahizun Maite, baino ez eskun behar zela sartu, Natalek pilotaka dauea. Hanei erorintzaio, Natale, bipareta, eta ona ez, horre ongi da Natalen hasten ez, txokoan dejada inbartzion beldur horrekin. Alaxe joan da Maite ez, txokoko dejada hori kubritzea, eta orduan azken momentu Natalek aldatu, eta bipareta oso polite. Ongi, hane restoan. Maite boleaz, Oianak eskatu, atzetek etorrita, pixkoat ireki, Maitek eraman. Luze gerri jota, hanek jaso. Oiana.
Pilotaka bixi-bixie, Anek eraman, beste aukera bat Oianantzat. Bikaine pilotaka da 6 kuadro ingurutik. Anek alture eman da ongi erantzun. Maite Boleaz. Oianak ongi ezker pareta bilatuz eta ezker paretan sartuz. Anek eraman, beste aukera bat Natalentzat. Maite Boleaz, zabaletik zabalea, luze. Eta hor bai ez, Oianak berea dun mozketa hori nahi zunez, oso ongi jesten do pilota txapa gainean jartzen dunen abiadura hundin eta oso ongi jendun jokaldie da, baina goaingoan txapazpira alde indio. Amabina markagailu. Berdinketa asko ez. Seinare berdindu du, Amarna, Amaikana eta momentu enten Amabina. Zabale Maitek, Natalek bai, Maitek dejada txokoan, Oiana iritsiko da. Anek beste dejada hon bat, Oiana aiatuko da eta dejada. Mutxo. Oentxe aukera, Zabale, baino Natale hortxe zen, txokora. Oain juki dezake Oianak erasora pasatzeko pilota, luze, onna pilotaka da. Ane Boti Boleaz. Natalek dejada txokoan. Bolea, bixi-bixie. Ane bikain erantzun. Oianak hor bai, nahiko lanak indabiltze horratzen batzutan hankak alde egiten diolako. Oso pilota zai ezen, Natalek jaso. Dejada txokoan, da oain bai. Oaingoan asmatu du Maitek ez, oso tanto bizi eta polita izan da, Oianak meritu handiko defentsa erakutsi du ez, oso pilotatzaiek eraman ditu, alde batetik beste ibili behar izan du Natalek bai, eta gero Maitek asmatu du ez, horre txokoan indako dejada horrekin. Hoxe, pare-pareko ibili dio guain arte, eta hau da lehen aldie, Gorrik aurretik jartzea lortu duena, 13 eta 12 momentu honetan. Gorrik aurretik, eta bete-beteko partidu edijoa ez, nabaritzen da txapelketakoa dela, irabazteko asko baino galtzeko ere bai ez, eta tentsio hori ere antzematen da lau pilotaritan, eta bete-beteko partidu edijoa, pilotaka da asko, gortzen nahi den partidue, eta giro eharren jokatzen nahi diena ez. Beti esateu ez, baina jaietan jokatzek xarma berezi dauke, azkenen pilota lekutan egoten den giroa berezi izaten da, pilotariri animioik etzaioa falta, eta beti beste xarma bat izaten du ez, armaiek beteta jokatzek. Hortxe, lau pilotarik berriz kantxan, Maite sakerako prest. Ongi Oiana horre erditxoskio duen pilota hori ateraz, Maitek ongi moztu, asko sartuko ezker paretan, Natalek jaso, beste aukera Maitentzat, eta osona horre ez, aurrekoan dejada, goengoan Zabaleko intentzioare ematen zuen izan zitekela Maitena, Natale hor pixkat duden gelditu da, eta Oiana berriz oso atzen ez, eta hor bintartera moztuta tanto ona Maiten eskutik eta 14. agorrintzat. Arro, baina ezker pareten sartuko den pilota, Oianak ongi erantzun, Maite keinu, Anek Zabalen dejada, horre Anek gogoko duen beste jokaldi bat hoxe da ez, Zabaleko dejada hori, oso ongi du gaina,
barrun izaten denen normalen tanto izaten den jokaldie. Hortxe zeon tantoa ez, Natal ere etzen iritsiko pilota hortara, baino hor zabaleko arrastotik kanpora joan zaio. Natale. Sake hona da. Hanek ez hor indar pixkoa falta ez. Sake hona zen, sake ez, bueno, baditio bi Natalek ezkerparetan bikain sartu ditunak, horietako bat. Hor, bueno, indarrak utxixiokin joan da, ematen zumba eskun sartu ezkera emateko modukoa zela, baina egia da asko aztertutako pilota zela. Berriz, berdinketa markagailun. 14. Erdiko sakea baino abiadura hundikin ateatakoa, eta hor hirugarrena sakea Natalentzat. Bueno, hemendik atzetik beti pisu hartzen do pilotak ez, egie da erdiko sakea zela, baino abiadura hundin ateratakoa ez, eta hanek horre gainetorri zaio botiboleaz sartzenko autu egin do, ongi moldatzen da botiboleaz, baino hemen 6 erdi ingurun zaiek diela nabik ez. Beste sakeon bat, asko sartuko dena ezkerparetan, hanek jaso. Hor pixkoat engantxat, bai, barrun da. Engantxatu intzaio pixkoat hor ezker eskurta, baina barrun izan da. Natale karro atzea. Hanek luze. Oianak etxi, Maitek gerri-gerrin jota ezkerpareten sartu. Zaletik zabalea Maitek baino indarra hundi gabe, dejada Natalek, dejada Maitek baino oian hor da eta bikain atea. Hanek arro erantzun. Ongi oiena, luzego. Pareta bilatuz, goengoan bai, asko sartuko da, ongi hoiena arro erantzunez, hanek eskatuta boso bote arro indio pilota horrek, aurrelariri elkar pasaz, guantxe uki dezake Maitek sartzeko gera, baina oso gaine etorri zaio pilota biez, azkenen hanka galdin jodo, hanka kongi jarri gabe lurren eta oso gaine etorri zaio pilota biez, atzea pauso bat iteko pilota zen, indarrezi joan pilota eta horre tankata sanduna ez, jokatzen dunak abantaia hundi dauke, eta guain berriz, hor atzetik joan die tanto batez Oiana eta Natale, baina eman dioa buelta eta bitantoz aurretik momentu enten. Oso pilotaka da ona, hanek jaso. Maitek eraman, Natalek ireki, Maitek sotaman hauz eraman, Oianak jaso. Hanek dejada txokoan, ongi aterako da, Natalek ireki, Maitek bipareta, Natalek eraman, Maitek dejada, Oianak hankata, ona Natalek, Maitek jaso, horrai ezker zeharrez, ez da iritsiko ez, horre oso tanto bizie jokatu due, eta ikusi da ez, hor lanak badiela aurrekalde hortan zutik mantentzeko ez, Natalek bipareta hori justu ekarri do, baina hankake jarri gabe zitula ez, oso pilota zai eramando. Eta baina eraki horra izan diteken aldea hartu do bikote urdinek ez, erasoan gehixo asmatzen nahi da Natale, errexago ikusten do zuloa eta min ere errexago iten do. Eta igual atxeren txobat etzen gaizki honen ez. Bikote gorrintzat. Oleaz Maite.
Anek ongi ezkerparetan, Oianak ongi atea, ongi Maite. Ongi Ane, horre ez dakit esku askatzen dio, baina gero ez dakite esku hartuta ez dauken golpen bat hartuta esku hortan. Deja da txokoa, baina Oiana erne dago eta hor iritsita bipareta nahi izan dio ez kontrara. Bosgarrena bikote gorrintzat eta bueno, horra atzelarik askotan esateuna ez, aurrea etortzen dienen defentsa lanea, ba ez diela mugatzen bakarrik atzea botatzen edo eramaten ez, zalek die aurreko jokaldik bilatzen, guain Oianak bipareta horrekin ine izan duen bezala, baina guaingoan bat txapazpira alde indio. Zagaletik zagalea luze, Oianak ongi bildu, ongi bildu do, Maitek txokora, eta horre Natalek aurrekotan ez bezala, ba, guain erdira jo do pilota hori, baina abiadura hundikin ez, eta Maite asko irekita zeon, eta horre zinezko intzaio pilota hori eramatea. 15 eta 18 bikote urdin aurretik. Oiana luze. Maite boleaz, boleak ada osona, Natalek eraman. Maite gerri-gerrietan atzea, Oianak boleaz oso ongirantzu. Maite kiriki, Oianak eskatu. Hor gaizkia dio zoio, baino deja da erdi. Eta hor Maite dabilez, pixkoate presaka xamar. Gainea etortzen zaio asko pilota eta azkar hartu behar di erabakik eta horre zin asmatuz ez. Presaka xamar, pixkoate pazintzi gehixiokin ez, bakeino egia da pilota leku azkarra dela eta gaina oso azkar etortzen dela pilota ez, eta joko azkar hortan ba erabakik azkar hartu beharra diela. 15 eta 19 urdinek aurretik. Ongiane. Oso ongi moztutako pilota izan da ez, Oianak moztu duen pilota hau. Egi da hemen txapazpie jartzen ibili ganen ikusten da ez, txapak oiduna baina altuera pixka gehixio badula. Eta goengoan ba eraki horra izan zitekeen ez, Oianak biken jetxido baino, egi da bat txaparalde indiola. Eta behartzuen gorrik tanto hau ez, 16 garren hau behartzuen. Urdinen ikuste erasoan gehiago asmatzen nahi diela. Eindako gehiago dauzke Natalek ez, 7 eindako dauzke, Maite berriz 3 galdutakotan ba bueno nahiko pareko dabiltzen arren ez, Maitek 5 galdutako dauzke, Anek 2, Natalek 4 galdutako eta Oianak 5 galdutako ez, horre bueno, indako eta galdutakoan nahiko antzeko dabiltze, baino ege da ba bueno, erasoan Natale bereziki ba asmatzen nahi dela momentu batzutan, eta bere aldea erori dela ba 3 luzpalau tanto intia lortu dunen ez. Gorrik bueno, lanen seituko due, hau bikote gorra osatzen du eta hau irazteko ba lan asko inbarra daula badakiu eta bueno, usten da ez, partidu ere gortzen nahi dela.
Ane sartuko da, arrotuta ezker pareta bilatuz, Oianak atera, Maite, luze zabalea, Natalek eraman, Anek ongi eskatu, eta ongi luzatu, pilotaka da ona da, asko sartuko da ezker paretan, ongi Oiana defentsa lanen, Maite katzea, Oianek jetxi, Maitek eraman, Bikaine Oianan pilotaka da, 6 kuadro ingurutik Anek jaso, Natalek eukizake hor erasorako aukera, ongi etxi pilota, Maitek eraman. Ongi Aneri utzita Anek 6 kuadro ingurura, Oianak jaso, Maite ezker paretan sartuko zaio, Oianak ongi eskatu, eta Bikain jetxi, Maitek pilota zai eraman, oso pilotaka dauna guain txostan bile, Maitek ozta eraman, Natalek ireki, barrunda pilota hoi, Maitek jaso, dejada osona, Anek jaso, Oianak atzea, Anek boleaz eraman, Natalek beste dejada bat, Anek jaso, zabalea, ez horre ez da aiatuko ez, aurretik lan asko inezio Ane, oso pilota zaiek eraman da, eta horre Natale asmatzen nahi da gaur ez, zortzindako badauzke eta batez bueno, arerioak nazten nahi da ez, baten txokoan, besten zabalen, besten bipareta, dejada mota guztitako. Tantoak erdi esten, pikote gorriri tanto eta zaie da, baina justo ez da ontoki hortara botatzen ez. Eta hortan gaur asmatzen nahi da Natale. Oso tanto gorra jokatu berri duen hau lau pilotarintzat. Hor Maite boleaz sartu da Natale launtze aldea, baina ez da eskun behar bezala sartu ez. Saketik hor pixkoat mini ikena idaren Natale ez, Aneke errestoan duda batzuk izan ditu, eta Maite bolea sartu denene saiatu da baino. Beste sake hon bat ez, oso urrutita Anek eraman. Bolea hona arro-arro, Oianak erdi eroritako pilota baino abiadurakin. Oain pilotaka da oso ona eta bizie, bost erdi ingurura, Anek jaso. Maite sartuko da, luze eta arro-arro, Oian nahi denboa emango di ongi jartzeko, ongi erantzun. Maite boleaz, Natalek Bikain iriki, Maitek eraman. Oso pilotaka da ona ez, eta nik uste gaurkoan Natalen abiadurak aldea markatu dula ez, azkenen pilotai gehiago eman dio, Oianak atzetik ongi launduta ez, horre hankata jokatuz eta erasoan asmatuz, eta nik uste eraki horra izan dela gaurkoan Natale bitxigo ibili da, gehiago asmatu do, eta horra aurrealde hortan Maite baino gehiago izan da ez, eta atzen Oianak bost galdutako izanagati pilotarire eman indio momentu askotan, eta gorriko hauxe ez, naiz eta lan eitea behartu, partidu asko gortu, pixkoat erasoan minitea falta izan zaioa ez, eta hortxe aldea. Amabina arte oso berdindu joan da partidua, amalaunare berdindu du eta hortik amalaugarren tanto malauna joan ondoren hortxe hautsi da partidu ez, hor aldetxo atea do bikote urdinek eta aldetxo hori mantendu do bukaera arti garaipena eta beharrezko puntu hori erdietxiz. Hortxe, lau protagonistak, sentsazio ezberdinekin ez, honen die, urdinek
garaipena lortuta pentsatzet pozik izanen diela, beharrezkoa zeukean eta gaina, ez bakar garaipena, berriz sentsazioa berreskuratu garaipen horrekin etxea joatea, beti izaten da beste etxeako bideko buelta bat, ez, sentsazio honekin. Eta, urdinek alabadie, gogorrik berriz, kontrako esanen dute, ez? Guantxe, mentxeia elkarrizketa eta prest da honez, protagonistan hitzek hartuko ditu jarraien. Neskak, zorionak, ez da lanekin gabe lortutako puntua izan, kosta zaizu haustea partidu ez. Hasieran berdinketa asko 14 joan zate eta gero hortxe bai 14tik aurrea lortu zuela partidu haustea. Bai, hasieratik nahiko parekauta jungea, baina egia da gero pixka talde hori hartu deula eta hori mantenduta puntu lortu. Igual Natale gaur aldea abiadura zibili duzula pilota ez eta holako pilotaleku baten erasoan aitzeko pilotaleku edenen asmatzen bada miniten dela. Bai, pelotare bizi eman ezkio gainare pixkate etortze zan, da hori ikusita saia behaiekin komodo sentitzen da horrekin guztu. Hoi da hoiana, ez da pilotaleku erresa, sensazioak bilatzea, kosta egin den pilotaleku da, baina nik uste bigarren zaten txukunego ibilizatela, bieke pareja bezalare ongi uztartuz eta puntu baliotxue lortu zuela. Bai, aurrien genoken bikotie, baneken oso gorra zala. Erasune ondo asmatzeuna, baina batik bat defentsan da partido luza bezkio, askotan behaiek hobeto hiltzeiela, ez? Guk defenditu berdeunen, gaur nahiko ondo esan lehike ibilik gala, eta erasuna pixka asmado bintzat horrankak eta jokau dara, eta guztua, puntulukin. Hoi da, garrantzitsu ezen bat eze puntu ez, azkenen lehen bisa hilkatu hoik bakarrik kontun hartu da garesti daude eta zuentzat ezinbestekoa zen kasi gaurkoan puntue. Bai, egin esan gaurko ja hirugarren partidu eta puntu gezien ja oso zail jartzen zizkin gauzak. Eta ni egin esan hoi pentsago betorren naiz, gaur lan nahin beharra gabenek haula eta behintzet aspaldin ez bezala partidu baten disfruta dut eta guztua horrekin. Pues oso gineskak, animo eta aurren arte. Neskak, lana gogotik induzue, oso berdindua izan da hasiera 14 joan zate, eta hor lortu du ez, 14tik aurrea pixka partidue puskatzea. Sí, la verdad que lo primero un honor jugar con Ane. Al final las dos zagueras y poder en un partido pues jugar con ella, pues la verdad que es un seguro ahí atrás y pues igual nos ha costado eso, ¿no? Las dos, yo en el cuadro delantero pues un poquito igual le hacía la duda, pero luego yo creo que también nos hemos congeniado muy bien y hemos sabido ir hasta ese 14 o así y luego igual un poco prisas, ¿no? Yo andaba acelerada sabiendo que le tenía ya a Ane y igual, pues ellas han jugado muy bien también y llevaban las pelotas y nos han movido mejor y a mí me ha venido ahí a los pies, igual he fallado yo ahí de más. Hoi da, zuentzat bikote berri ezen, ez da oikoa elkarrekin ikustea, baina hoxe ez da pilotaleku erresa, hasiera nahiko gozakaitz ikusi zaitut, baina hori da beti bezala lana jarri zuela, eta azkenen beraiek azken txampa hortan gehiago izan diela. Bai, kostatu zaitez, hor bai pilotari eta bai frontonari jartza, hala ere Maitek asko lagundu ditor aurreko kuadrotan eta bai atzekotan bere boleakin, baina ez dut kendu bar meritoa beste ere, kriston partiden dute, beraz berai zorionak eta urrengo artea ber. Hoi da, Ane, Andrea falta dozo, guen ikusi beharko da rekuperatzen den, baina ea azkeneko partiduetan suerte gehiago daun, eta puntu kateatzea lortzen zuen. Hori da, azkeneko partiduetan ez dugu hainbesteko suerte da izan, lehenengo ere Andrea ber hobetzen den, eta
suerte pixko batekin puntoa lortzen dugun. Oso ongi, eskerrik asko neskak eta animo. Zuri. Bueno, hauxe gaur Oibartik eskaintzeko ginuna ez, azkenen, pilotaleku berezie dela esan du ez, abiadura hundikin ibiltzen da hor Azpiti pilota, eta lau pilotarik gogotik saiatu die, partidu gorra eskaini diute, baino amaieran 14 aurrera hor txautxi do bikote urdinek ez, batez zen ikuste gaurkoan Natalek erasoan asmatuta eta abiaduraz pilota ibilita. Hoxe da gaur arratsaldez eskaintzeko ginuna, horatu Arantzane beste partidu jokatzen nahiko diela, gero gure ohiko saretan horren berrire emanen du, eta plazer baduzu laizter ikusiko gaba udarak aixankeko beste partidu batekin. Arratsalde ona pasa.